kaixo eguerdi on ongi etorriak Gipuzkoakoatik zen 9. podcast hontara. Bai, hola da, gaur ni tokatzen zait pixkat moderatzaile lanak itea. Mikel pixkat distantzen daukagulako, baina aurki presente hongo da. Eta, pion artea ingo dugu. Baina hemen hola aurrez aurreotean nahi tokatu zait pixkat. Eta gidatzen, galera egiten edo aldean egiten. Ni uste hemen frentean beti bezala Markel loketera be kable guztikin eta lagunduko itela. Eta gaurko 9. podcast hontan, itzingo deuna da, nik uste jendea interesa desente sortzen dion gai bati buruz. Eta da, gure egilariak, kirolariak, beraien kirola eta ikasketak nola uztartzen dituzten, edo uztarketa hori buruz ze realidade duten, horren inguruan hitz egiteko. Eta gaur hortaz hitz egiteko gure artean berez lau gazte eduki behar genituen, bat azken momentuan ez zaigu etorri osasun arazoengatik hemendik besarkada bat eta azkar sendatzeko eskatuko dugu, o desiotuko dugu. Eta gurekin dezkogu Garazi Etxeberria, Josu Etxeberria eta Jon Goñez. Jon Goñez lehenengo podcastka eta gero gai honi buruz iziteko esan genuenean bere izena proposatu ziguten da, esan diogu eta bai, bea etorri da, bea hemen dago. Eta eskerrak hiruroi, bai Garazi, Josu eta Joni. Hone etortzeatik eta gai honi buruz iziteko, zetik azken finean zuen eguneroko tasuna da. Hau da, ikasketak eta kirola, kasu honetan igeriketa nola uztartu. Baina, igual zehazki hortaz izitzen hasi horretik kontatu jazue, ze ikaste zuten, nik igual zerri badakit, baina, jendeantzako, ze ikaste zuten, nun entrenatze zuten, eta pixkat zuen egunerokotasunan nola da, ez dakit, zein atrebiluko da? Venga, ba. Bueno, eskerrik asko toka jo. Ni hasiko naiz, bakizun bezala, ni erizaintza ikasten nahi naiz hemen UPV-en, hemen Goian, ospitalen. Eta, zukin entrenatzet egunero. Eta, esan duzun bezala, nire egunerokotasuna bakizu nola den. Batzutan korrika entrenatzea iristeko. Ze, ordutegi dian modun. Eta, espero bigarren kuadri hontan ez zizatea ingo gorra horrek urten bezala. Pero, pauso. Vale. Eta zuek? Ni aurten hasi naiz ingenieritza mekanikoa iten, Ordizin, Mondragonen, eta oraingoz ordutegik eta hola ondo kuadratzeatez, betiakat goizez klase eta atxalden 7 dakat entrena, así que, ondo. Ondo, laguntza izu. Bai, horre laguntza. Nik fisioterapia ikaste Donostin hemen, eta ni entrenuk ez dazketain errez, ze klasik atzalde zeukitze ditut, eta entrenuk 7etan, orduan batzutan goizez entrena berri izaten ere kasaka, hemen izakekin da, jokisekin da. Eta orduan, ikusita, irurogitzen ez zola, antolakuntaz daula, zein da, zuen ustez, zuen egunerokotasun horren, kirolari batek, zuen bezala, zein da erronka ondina? Osea, zein da demoztin desafioa, antolakuntza, ordutegia, planain. Azkenen, indezakezuna berena da ondo planifikatzea dana, baina askotan, depende ze tokatze zaizun aste hortan taula, zailago aite zaizu, baina ondo planifikatzen baldin bazu taula, nire kasun da ordutegia. Zuei, ordutegia, atzetik astea, iruiletik aldatzen zaizue, junbartzate aldatzen urte guztian berreina daukazue. Ordutegia como tal orduk uste nik iguala dazkatela. Beti ukitzet goizeko 8 eta ordu batak arte. Ez zait aldatzen. Ez zaizu aldatzen. Ondo, hobeto, bai, organizatzeko tala, hobeto. Tala, txalden hueko gehiago ukitzete, bai, hobeto. Bai, ondo kokatuta auskazu ordutegi. Bai. Zuri galdatzea? Aldatzen dira? Bai, egunek. Aztin, pare bat alditan, 8 arte ukitzet klase, orduan ezin dut entrenau atxaldez, eta bigarren kuatrien, igual egunek aldatzea, baina baita 2 egun die ezin dutena entrenau.
Osea, que ez daukezu egun bat iguala. O, bai, antzeko baina egun eroia desberdin. Bai. Bueno, eta zuentzako, bueno, jo nahi igual pixka ja esan du ez, baina ordutegi aldetik, eta, bueno, azkenean bizitzen beste gauza asko lehi dituzue, nola lortzen ez dute horreka deneta iristeko? Iritsi daiteke, nola ikusten zu hori? A ber, garrantzitsuna ondo organizatzia da, eta egian nahi gehiago kostatzen zaitela hasten zeharola ondo aprobetxatzea orduk, no? Azkenen, klasetik nekauta, gero entrenatzea eta dena, ordu kentzizkizu, baina hortaz gain nahi batez gustatzen zait asteburun igual, ondo aprobetxatzea, ondo aprobetxatzea onikoi pentsatzet. No, lan gehiago aurreratzea asteburun, hola hasten zehar ez eukitzeko hainbeste, baina azkenen lanak bialtzizkizute eta hola, eta ez asteburun horreto sentitzea. Hoi da, bain, sentitzet gehiago aprobetxatzetela asteburua. Nik garazi bezalaxe asteukaratan gehiago ikasi berri zatet, lagunekin da igual gutxiotan gerau, gaztegunin zaie izatea, eta bestela, goizu ez nau ikasteko, eta gero joan entrenatzea, eta aldan bezala. Gauza bako izi bere momentu bilau, ez? Horia, eta priorizau. Ja, oida, pixkat beste hurrengo galdera, nola priorizatzen dute, hau da, denbora guztien gauza bada prioritarioa, aldatzen dijoa, igual, zuk esan ez duna ez, astean zehar gauza batzuk ditut, asteburun gehiago, priorizatu esan nahi zer dan garrantzitsua ikastea edo entrenatzea, beten badakigu zer dan garrantzitsua hemen. Baina antolatzeko garaian, eta gauza bat aurren nahi da beste egin, prioritasun hori aldatzen dijoa. Azten zerretik asteburua, o zakit, ulertu ezan galdera, o... A ber, nik batez igual aldatzean prioridadek, azterketa bat gertu dakatenen, no? Agian, oain arte aurrek urtetan batxiller gonta, ez detarazoik euki, eta beti guten nintzen entrenatzea, baina aurten bai, kanbioa handia izan dela, eta agian ikuste bait urrengunen azterketa dakatera, eta igual nahiagoet etxen gatu entrenatzea jungabe, eta hola, atxaldea gehiago aprobetxatze eta gehiago errepasatze, eta hola goiz juten nahi lota. Beharra ikusten. Bai, gehiago deskantzatzeko lo que sea, nik oain beharrezkoa ikustet. Deskantzua, horretik esan ez gauza gehiago dituzu, deskantzua denetako importantea, orduan. Nere kasun, igerita juti beharrezko iritzeit naiz da azterketatan egon, ze ez demoraik aprobetxatzen bestela. Eta, batzutan, suabi oite, edo demora gutxio, baina despejatzeko berdet igerita juti, eta normalean naiz da azterketatan egon beti jute naiz entrenatzea, momentu bat. Bai, pixkat, despejatzeko. Horra azken finen ez da piztina jutezen prioridadea zure deskansoa jo zure egoera animikoa ematen naizea, ez? Horretik esate igual, momentu batean prioridadea da ikastea, hau da, ordu gehiago sartu dut ikasten, oain prioridadea entrenatzea, gehiago entrenatuko dut, oain prioridadea deskansatzea, momentu horiek ondo jarriko ditut, oain prioridadea da, neza nekauta oso okupauta deskonektatzeko momentu, osea, ez, prioridade desberdinek azaltzen dira, eta horren pixkat, hoi izan ere galdera, ez, prioridade aldaketo sumatzen dezuen, eta nola gero antolatzen zaten, nola iten zuen hori partidan jartzeko, ez? Bixot, hori zen, ikusteak Mikel Buendik urrutitik da biela, baina ez tala... Bai, amenabil. Amigo, ja bildurtzen hasitan. Ez. Amentxe, ondo. Podcast doztan beti errealidaderen oso antzeko gauza gertatzen dira, eta ni analizi batzuk egiten egon naiz, ez naiz mareatu eta bar, baina hori bai podcaste hau entzuten egon naiz eta galdera batzuk baditut ere. Oso ondo, Mikel, poste naiz. Bota. Bueno, bira, hau lehenengo galdera, prioridaden inguruan hitz egiten naiz zinaten, eta nik beste prioridaden inguruan ere uste dut nahiko lotuta dagoela, baina da Amaiareren inguruan, hau da,
noizbait pentsatu dezue edo, ez dakit edo, buruan daukazue igiriketaren amaiera edo, eta nola da zuentzat amaiera, hau da, pertsona batzuentzat da, unibertsitatera jun eta utzi, beste batzuk lanean hasi eta utzi, beste batzuk ez beti honekin jarraituko dut. Hau da, honen inguruan pentsatzen hasi zeate edo ez da gutxiago ere, ez? Wow. Bueno, bai, Wow. galdera... galdera... Potentea. Bai. A ber, bai. Osea, ez de gezurrik esango. Bai pentsatuet. Ze azkenen, a ber, bizitza osoa daramat ni igeriten, baina, osea, bakit, naizela honta dedikatuko, osea, pila bat gustatzen zait, eta hortan pentsatzea, pena mateit, ze azkenen lagun pila bat ite dituzu, pues, igeriketan sartzen zean momentutik, eta gero bai txapelketetan oso ondo pasatzezu, eta hola, baina momentu bat iristean, ikusi barzuna bez zein den zure prioritatea, eta batzutan zailetea. Bai, nik egia da, pues azken aldin asko pentsatuten zoze dela, azkenen ja unibertsitatekin eta gero klasek orduk, urren urten ja txaldez dakat, orduan buelta asko eman baizkiot, ze azkenen goizetan entrenatzea eta dena, pues, igual ez dakat oain bertan burun, ez zai sartzen burun, baina, bueno, buelta atzuk eman baizkiot, baina egia da etapa uisteak pena asko emateitela, batez hoi, nahi batez gustatzen zaitena kirola honetatik handa, pues, kompetizioeta jutea, lagunekin otea eta hola, eta horrek pena asko emateitola bukatzia. Bueno, nire pertsonalki gauza bat esan behar dizuet, ere duela urte asko, ez dut gogoratzen, baina nik ere igiriketa egiten nuen, gaina murua ere zan nire entrenatzailea, eta ni buruan neukan horietako gauza bazan beti amaiera, ezta? Ez nuen inoiz ustea nahi, baina gero batzutan iristen ziren mamu horiek eta bar, eta horrexegatik gu federazioaren aldetik ere horretan pentsatzen dugu, hau da nola lortu dezakegu gure kirolariak amaiera hori ez izatea, edo etapa bat itxi ondoren, igual agian beste etapa bat irekitzea, baina beti kirolarekin eta kasu honetan igereketarekin lotuta, ezta? Barkatu, esan behar zenuten beste gauza bat, baina, bueno, zan nire hausnarketa txikitxo bat. Bai, bueno, nik beti ukitze diteu momentu txarrak, obi hauek, beti pentsa izan, bueno, beti ez, baina pentsatze batzutan, nola, igual ja bukaitea, o ez da ize, baina, bueno, hengoz ez dauket intentzio ikusteko, eta ez dauket ez dara fetxaik jarrita, karreri bukatzeten utziko, to, azkenin, momentu aiatzanin, jakoa, eta jazta. Nik uste hemen dena garbi dagoela, ez? Batez ere, garbi ukitzea gauzak ez diala betirako. Orduan, hortik hasita eta errealidadari onartuta, bera irikita onbardu batek, bere bizitzak dakarkion hartu, eta momentu hortan gorputzak edo buruak eskatzen diona ikasoin, eta batez ere hortik segi. Ni uste, egia dela igual momentu bezala ez da atsegina, baina bai aurretikoa eta ondorengoa asko zobeto joten da bakoitza bere buruari ikaso egiten badio. Orduan, etortzen danen, ni uste garrantzitsua dela aldan eta naturalitasun eta normaltasun haundina zartu, eta batez ere esaten dana eta egiten dana bakoitza bere buruari entzun ez ditea. Oidan, igual, nire ikuspuntutik, nire esperientzitik esan dezake dana, ez? Zuek, Ion? Mikel, zuk mekin hori bizi izan dezula, ados zaudego. Bai, ados nago, eta gero ere badaukat beste galdera bat, igual agian askotan entrenatzaile ere egingo nioken horietako bat. Eta da, ea entrenatzaileak, ez dakite gurasoek eta bar, ea ere igilariak edo kirolariak prestatzen duten momentu ontarako. Zeren nire kasuan adibidez, ez nintzen ondo prestatu, eta azkenean izan zen momentu oso, esango nuke, txarra edo gutxienez tristea, eta
baita ere gauza hauek prestatu behar dira kirolariengan, ez dakit, Jon, zure kasuan adibidez gauza horiek prestatzen dituzu, kirolariak prestatzen dituzu bai hasierarako, bai amaierarako, edo ondo egoterako garaian, lesioen mundua, eta bar. Ja. Prestatu ez dakit, baina netzago garrantzitsua da lehen esan etena. Onartzea gauzak ez diala betirako eta gertatzen dena naturaltasunez gertatu da dira. Zet, izu esan ezu, momentu ez da txarra izaten da, tristea esan ezu, bai, tristea bai da, baina horrek ez duzen nahi txarra da nik. Zer, adibidez, pertsona batek bere bizitzan aldaketa bat egin behar badu hobeto goteko, txarra ez da. Gertatzen da, nola aldaketa badan, aldaketa prozesu batek beti dauka bere alderdi mingotxa, eta horren igual tristura sortzen da, baina horrek ez duzen nahi txarra da nik. Horren, nik uste momentu hori ona o txarra baino gehiago da egoki edo ez egoki eramatea. Orduan horrek eragiten du, bai justu aurreko denbora momentu hori beha eta ondorengoa, esan zen orduan bai hobea o txarragoa izatea. Hora nik baskan nire ikuspuntutik ikusteten, azakit erantzun dizuten, Mikel. Bai, noski. Eta horren inguruan, kirolarientzat galdera bat, eta da, lesioen inguruan. Lesioak izan dituzue, eta batez ere nola eraman dezue lesioa horiek izan badituzue, nola eraman dituzue bai lesioak eta bai lesioen inguruan dauden gauza guzti horiek, ez da, igeri egin ezin, ez dakite, mina, frustrazio puntu hori, nola eraman dezue hori? Bueno, nire kasun, alde hortatik, suerta izan ez ditut hola lesio fuertek izan. Bai haukin nun denboraldi bat, nun beti lepoakin neon, minakin eta hola. Eta ezin nun lepoa mugitu, ezin igeri, eta da, como impotentzia sentsazio hori, nahez zu igeri, nahez zu ondoin, baina zure gorputzak esate izu ez. Eta, igual, gelditu bazu, fisioa joan, eta nahi, pereza matit pixkat, pero, baina, bestela, igual egunen baten, igual sorbalda, pero, egun bateko gauza, bi eguneko gauza, eta jazta, suabe egoin, eta listo. Nik ez dut lesio bezala kontatzen, azken ez nintzen ez da momentu baten gelditu, baina duela 2 urte ukinitun, krezederak, hola deitzen nik, baina belauna gaizki ukinun, plan, minakin eta impotentzia mate ziten azan, ez nik joan gaizki geriten, baina ez minakin neon, eta ez nekin zer ritmotan ikon, eta ez nun kontraten, eta horrek kriston impotentzia mate ziten, ze ematen zian sentsazioa kriston pila ematen nula, baina gero denboatan etzan hori ikusten, eta morro asko eman zian, eta ez nun oso ondo eraman, baina, azkenen pasabardian gauzak dira, eta listo. Nik, aurten 3 hilabetetan geldi honeiz, bizkarren fraktura bat eukinon vertebratan, eta, medikuk esan ziten reposo egiteko, eta hasieran hasi nintzen mediku ikaso egiten. Baina gero, fisiokin daola, hasi nintzen igeriten, suabio, eta 3 hilabetetan suabe igeriten, baina mantentzen, da pixkanaka hobetzen jo naiz, da baita psikologikoki ere gauza txarra pentsatzen dituen, orduan geroz da okerro neon, eta, justo ikasten nahi nintzen atención biopsikosozial, eta hor zeon, gaixotasun kronikuk da, gaixotasunek kronifikaiteiela askotan pentsatze deuna atiken. Eta, hori aplikatzen hasi nintzen, gauza positiboki pentsatzen, eta hobetzen jo nintzen, da, ero jau darati bueltan ondo nago, hasi. Horretak izugaten zen zuten, zenbat hobetu zenun? Bai. Eta pertsona. Hori da. Eharra. Azken fian berdinetzaik da, ez? Justu momentu bat lehen esan dugu, igual kiloari baten momentu gordin bat, nola tratatu, hemen igual lesioak, eta bietan kontuatu gara, edo maigainan jarri dugu garrantzitsuna pertsona dara, eta ez ze gertatzen edan, gaixotasun konkretua, aldaketa konkretua, bezik pertsona dara garrantzitsua, eta nik uste hori dela gakoa beti pertsona erdian jartzea, ez?
Nik, pixkat, jarraituz lehen eginen izketan pixkat, aktibidea desberdin horrekan nola lortu dola, ze komentatu duzue, ze estrategia o ze ohitura dituzue antolatzeko. Bazu esan zu, bani egoera hau baldin badukat, lehenago esnatzen naiz ikasteko. Ni gazte hau iten. Ze estrategia o ze ohitura dituzue badakizuenak hortako diala, hobeto antolatzeko. Bueno, nik adibidez itetena beti da, azkenen, karo, nik unibertsiadea ordizia juten naiz. Claro. Orduan, pues ja, etxea jatzen naiz ordu bitakola, eta pues nahi gustatzen zaitena da, nahiko goiz hastea lanen, ze da, pues, bazkalduta gehola pixkatetzaten naiz, baina segitun, pues, etxea junta lanen jartzen naiz, gero bai, gero ere, pues, meriendatzeko ere deskanso itetelako eta dana, eta gustatzen zait goiz hastea lanen, gero bai hasten zehar, bi egunetan inglesak atenez, igual bi egun hoitan ez dakata inbeste denboa, eta egun horiek dian ustez gutxien aprobetxatzen ditutenak, eta asteburutan bai, eta gero asteburutan, igual bai, batez bain gabonetan hartzeto ohitura igual, entramendu dazkatelako igual ez, baina beste egunetan libre baldimanekan goiz esnatzen naiz, goizeko 8 behatzitan hola, eta lanen goiz jartza gustatzen zait, eta txaldetan berdin. Zure estrategia da goiz mugitu. Bai, hola, lehenago bukatu, eta listo. Nire garazi bezala, ze geroz da berando, geroz da nekio tenaiz daia, ez dut bate aprobetxatzen, eta nik nola klasiko atzalde zeukitza dituten, batzutan, azterketa garaien maiznatzen ez igual 6 ditan, 7 ja ikasten jartzeko, eta gero hartzet autobuse 12 Orduan, 7 11 arte, gero bazkaldu, eta jazta. Pues gero unibertsitatea eta bueltan igerita juten ez da bakit ez dela ez errengo, así que bai. Bueno, azken hori da, ez? Garbi eukitzean nolengo dezu. Eta pentsatzen nahi. Hori importantea bezala alperrik gai. Nire kasun da esnatu, lehenago ez naiz esnatuko inoiz ikasteko. Ze bakit hoi gehiago kentzei dela gehitzeian baino. Eta honi naiz esnatu, unibertsitatea juno doblatzea. Eta Gioia ez gelditu. Ez, eske iruretan atea, igual, egun batzutan lehenago, baina iruretan atea, lehenago atatzen baldin naiz hor deskantzatzen, ez dut ezerriten. Gero, entrenamenduan, entrenatzet, gero, etxani joa eta naizta perez eman oso nekatuta, bakitki igual egunen batzutan jarri bar naiz, eta jartzen naiz, naizta perez eman eta hoi. Eta gero asteburutan, esan duten bezala, naizta nekatuta naizun deskantzatu astean zehar pasatako guztiakin, jarri bartzea eta asteburuk aprobetxatzen. Azken fina zure buru igorritan, ez? Garbi dago. Baina garbi dago bai da, batzuk gehiago zate, igual, klase eta entrenamentu ordutegiak eragin dezakete, baina batzuk gehiago zate goizez poitzekoak, eta bestek, egin bardan arte, bai, hori da, gorputzak ematzen arte. Baita, hori da. Mikel, beste galdere bauko zuzuk? Hortza gero? Hogei egingo nituzke, baina honen inguruan lehenengo hausnarketa bat eta gero galdera bat. Askotan, kirolari buruz, edo kasu honetan igeriketari buruz hitz egiten dugunean, batez ere gurasoekin eta batzutan nabaritzen dugu badirudiela kirola eta ikasketak, batzutan ere kirola eta lana, ez dihoaztela bat edo elkar bizitza zaila daukatela behaien artean. Eta gero horrelako gauzak entzuterakoan adibidez, gestioa, ezta? Kudeaketa, denboraren kudeaketa. Badaude ikerketa asko, ikasketa asko, kirolak kudeaketaren inguruan adibidez onura asko ekartzen ditula. Eta orain nire galdera, hau da, zuen ustez, igeriketak zenolako onurak ekarri ditu zure bizitzara, edo zuen bizitzatara adibidez. Denboraren kudeaketa, frustrazioaren kudeaketa,
ikasle hobeagoak zeate, zeren ikasketa edo ikasterakoan, zuen denbora hobeto erabiltzen dezue. Zenolako gauza positiboak ekarri ditu igeriketa zuen mundura, beste kirolariak eta gurasoek eta entzuterako garaian ikusteko badaudela puntu positiboak eta elkarbizitza positibo bat egon daitekela. A ver, nahi beti esan diate que cómo te puede dar la vida, no sé qué, tal. A ver, pues esan duen modun gauza da ondo planifikatzea gauzak, eta bueno, nire kasun, pues, ez dakit. Beti pentsatuet, vale, pasatzea ditut, igual, totalean, 4 ordu egunero piztinan, baina eski, igual etxan baldin manau 4 ordu, ez ditut aprobetxatuko 4 ordu horiek. Pasako nituzke igual, 2 etzanda botata, ordu bat ondo ikasten, eta beste ordu bat, pues, zurei behira. Nahiagoet, ona etorri, aprobetxatu gauzak ondo egiten, eta geho naizta perez eman, nola bakit jarri bar naizen, eta atea behar deten, pues, jartzen naiz. Bai, nik iguala pentsatzen beti. Osea, askotan, nik piztina laguntzeitena, pues, igual deskonektatzen egunerokotasunetik eta, pues, aparte jartzet piztina beti hor lasaioteko juten naizela. Eta azkenien bai, bakitelako entrenatzea ez banaiz juten, etxen ez detela aprobetxatuko 2 ordu horiek, eta ez zenin gabe gatuko naizela. Orduan, pues, horrek, eta ere bai, lagundu ditenak igeriketak bai da, ondo organizatzen naizela, eta, bueno, niko kontxeratzen nahiko ondo organizatzen naizela, beti organizatzeko itura hori dakatela azkenen, pues, beharrezkoa dalako. Bai, ni bilekin erabat ados, da askotan pentsa izan dut, noizbait igeri helagatze bat, supuestamente denbora gehiokikotela ikasteko, baina notak txarroek izango zila ze nula aprobetxako denborie, eta hori horretik intentatzet azterketatan beti juten igerita eta antolatzen ondo mantentzeko ondo. Bai, nik uste hemen, egeitziten denbora gehiago edo gutxi goki, baina, bueno, nik uste baita nizke komendatzen dela eta azken finean netzako garrantzitsuna da denbora horren kalidadea, ez? Orduan, ezin da ebitau, zuk gauzagatik denbora bat dedikatzen baduzu, beste batik entzen aizeala, hoi garbi da. Baina, egiteko modua, baldin bada egiten duzun guztia aldan kalidadea handiekin egiten da, bai eman diezizuk denbora dena ikeko eta gaina aldan ondona. Gero, epokak daude, pertsonaren pixka bere faseak ditu eta gauza bati ematen dio prioridadea, gero beste bati, eta esanetan bezala gaudena moldakorra da eta aldatzen dio joeten gabe, baina nik uste hemen kontzeptu klabea dela kalidadea. Eta pixka zuek esplikatu dezuenagatik da, honen lagundu dizuena da iten dizuen guztiari kalidadea ematea, ez? Ikasta egiten denbora kalidadezkoa da, kirola egiten denbora kalidadezkoa da, lagunekin dagoen denbora kalidadezkoa da, etc. Horro nik uste pixkat kirolak hortan laguntzen dizula hobetzen, ez? Eta zertan hobetu duzu, egiten dizunaren kalidadean. Ni pixkat beti ere nire ikuspuntutik, entrenatzailean ikuspuntutik. Mikel, ze uste duzu? Bai, markatu, niretzat ere, kalidadea versus kantitatea. Nire kasuan adibidez, askotan entrenatzeko garaien eta beti kantitatezko pertsona bat izan naiz, eta kirolari esker, pixkanaka oraindik ez, ikasten nahi naiz kalidadea zenolako garrantzia daukan. Beste galderatxo bat, denbora librea, hau da, igeriketa edo igeri egiten ezatenean edo ikasketetan ez zaudetenean, zuen denbora librea zertan gustatzen zaizue aritzea, eta gero beste galdera bat, eta da, igeriketa ikusten duzue, hau da, telebistan, sare sozialetan eta bar, munduko txapeketak edo Europako txapeketak daudenean, igeriketa ikustea gustatzen zaizue? Edo deskonektatu egiten dugu. Nahi, batez ez baldin bakat ikasteko ez bazkat entrenamenduk, lagunekin gatza gustatzen zait, baina beste batzutan bai etxen ezerin gabe etzan dagotea ere asko gustukoet. Eta ero, igeriketa
egia, telebistan ez detela asko ikusten, da honen, ze gero ere, pues, ordutegik ere ez dakin noiz dian, eta gero beti pasatuite zait, baina sare sozialetan bai, gehiago behidatzetela, pues, rekorrako zeinek irabazi hono gesea bai gustatzen zaitela ikustea. O gero zirkularretan sartzea, o maitzetan, bai, pues, gustatzen zait behidatzea. Bai, sare, internetetik. Hoi da, bai. Nik garazin berdin, lagunekin gerau, eta baita, igual, lasai etxin gerau, o bakarrik Donostira etorri, paseo bat ematea, eta hola asko gustatzen zait. Eta igerile, bai, normalea segitzet, aurten, aurreko urtin olimpiadak da hola segiun itun, eta batez baita sare sozialetatik, ze telebistan zaie izatea ordutegilek eta koinziditzie, eta hola xe bai. Ni, lagunekin edo neskakin o lo que sea, aste burutan bakarri, ze astean zar imposible, eta, ez bakatez errin behar, bai, aprobetxatzez juteko behaiekin, eta gerik eta jarritu pila bat, osea, dana ikuste, eta horrekoan ikasten neola den boguztin liburutegian taula unibertsitaten, baina de fondo honekan mundiala jarrita. Bakarrik ikusteko, munduko errekorren beste bat iten zuten, dana beti, eta zuela, 2-3 egun, hartu nun deskantxo bat, ikasten neon deskantxo bat hartu nun, eta ikusi nitun Leon Marxaneko olimpiadetako proba guzti berriz, así que... Bai, nahiko frika konsideratzen nahiz, bai. Ez du, bakoitza berea. Zu, Mikel, denbora libre daukazunean zeitezu? Ez diten zuten. A ber, bai? Zuk, denbora libre daukazunean, zeitezu zaizu? Gaur egun denbora librerik ez daukat, así que... denbora guztian... Eta eukiko banu... eukiko banu... Sare sozialen inguruan eta bar, ez zait bat ere gustatzen. Nire ustez pixkat denbora galtzen du, zeren azkenean ere ez nago haino ditutan. Orduan, seguruenik, bidaiak egingo nituzke, baina bidaiatu beste modu batean, hau da. Lekuak bizitatu, turismoa egin nola baitere. Nik gaur egun asko bidaiatzen dut, baina ez modu harretan eta segurenik hori egingo nuke. Eta gero bestela, zuek esan duzuen bezala, etxean egotea, etzan da, nire mantarekin, nire telebistarekin eta nire mobilakin, hori da el placer máximo, pero el máximo. Yo estoy iaia den dugu segula ez. Itza da ez errez egin. Azken bia hemen egana da ez gala gelditzen. Orduan, normalitzen zai plazerreta bat izatea ez errezitea. Edo isiltasuna disfrutatzea, ez? Demozten buruko, bum. Bai, ez dakit, Mikel, nola ikustu zenbat denbora guaz, ez que aurreneko aldean olaite, ez dakit, denborak ez ditu kontrolatzen. 34 minutu guaz, zen mozu datu, guztua zaudete? Bai, eskerrak. Mikel, nola ikustu zu? Zerre gehiago galdetzeko gola, egirik ez dana, pixkana igual amaiera aldea gertuatzeko, ez dakit. Nola ikustu zu? Nik batez ere, pixkanaka amaiera emateko, lehenengo gauza, nik behar ditut gure Spotify-rako edo gure musikarako 3 abesti. Ez dakit pertsona bakoitzeko 3 abesti eman ditzazketen, eta horrela pixkanaka gure playlista lantzen juten geha, zeren hori da segurenik ointxe bertan nahiko nukena. Eta gero, bukatzeko, bakarrekan beste gauzatxo bat, eskerrak ematea behaiei, animatu, disfrutatu, eta edozen gauzarekin, igualagian, galdetuko nuken gauza bakarra da, zuek, kasu honetan federazio batekin hitz egiten nahi zeate, ea zuen ustez, federazioak zeozer egin dezaken edo nola hobetu dezaken kirolarien mundua edo kasu honetan zuen mundua, eta zenolako gauzak egin ditzazkegu proaktiboki, pixkanaka hobetzen joateko. Hola hotzean,
Ez bota beroan, ez uste hemen, bota. Ez dakit, beroan. Ez dakit, Gipuzkoa Federazio aldetik, ni nahiko pozik nagoz, azkenen, pues, gure kasun, gure kirolan, geho waterpolon taula ez dakit, baina gure kasun, pues, bai txapelketa daudela Gipuzkoa Federazioakin jute zena, eta temporada osoan zer, pues, nahiko txapelketa gaude, eta hori ondo dago. Bai, ez dakit. Nola, beti zauden beste talde batzuk nola lehiatuz, pues, ja bakizu Gipuzkoakin baldin bazoaz, pues, azkenen danok bat gehala, así que, ez, ondo dago. Bai, nik ere hola asko pentsatu beharko nuken zehozte da, no? Orduan hola, de repente ez dakat, hola, ez txarriko, oso txarra ez dakat ez esateko. Hola, orduan hori seinale hona da. Bai, hobe hola, bai. Iguala. Bueno, hor, mendikatu zuten, hor badago, iradokizunen buzui badago, hor lasai, anonimoa sartu eta jazta. Eta ze pasatzen. Eta zer gehiago Mikel, esan duzu Spotify-rako? Bai, gure playlista pixkanaka elikatzen jun bergea. Orduan, ez dakit, bakoitzeko 3 abestitxo edo, denetarik daukagu, osea, eman digute, A ber, zeman digute, oain arte zeman digute. Abesti argentinarrak. Ere, nola ez, reggaeton. Tekno pixka bat ere badaukagu. Euskal kantak, berri txarrak eta bar, uste dut ere badaukagula. Así que pixkanaka, hori, mota askotako abestiak egon daitezke, gure Gipuzkoako Igeriketa Federazioko playlist bat egiteko. A ver, ez da egit, baina eske bakoitzak 3. Hiru, gutxi da. Asko. Reunian, 150 entzut dituzte, baina 3 aukera askoa. Ez dakit. Nola, gimnasioan eta hola asko entzute ditugun, bueno, lehenengoa ez dakit, David Bisbal, egon bar da fijo. ¿Qué dices, David Bisbal? Bai. Hostia, hau ez nun espero, Gaina remix batzuk daude, así que hobeto. Joder, Ave Maria, tu. Ez dakit, David Bisbaleko batzuk. Gero bai, naiz eta hemen ez egon Jon Mujika, bakit asko gustatzen zaiola Columbia izenako abesti bat, así que hoi, eta ez dakit. Hain zuitu. Bota bat, hasi lehenengoakin. Nik Viva la Vida, Coldplayna, mitiko. Bira, hori hona da. Eta gero baita sartuko nituen Pirritx Porros da Marimototxe kantu batzu. Oso ondo. Hori esan bartzen du, bai, Pirritx Porros esan bartzen dula. Bueno, ez baina, ez dakit, ni, adiez, justo hain honea etortzen hain nintzala, entzuten hain nintzan Raimundo el Canastero, talde bat dala hor Nafarrokoa, eta besti animatu dazkatela, eta baten bat bai sartuko nukela, hola. Apuntatu, Mikel? Barkel? Bai. Apuntak atzaren ez, bai. Bueno, 3 artean 3 ditut, jazta. Bueno, ez da gutxi. Oso ondo. Bueno, mila esker gurekin egoteagatik. Edozein gauzarekin badakizuen non gauden, eta edozein momentutan iradokitzuren bat edo kexaren bat badaukazue, mesedez, guretzat oso importanta da zuen ikuspuntua, eta hori da hobetzeko modu bakarra. Zuen laguntzarekin pixkanaka hobetuko dugu, eta hori da gure helburua. Bueno, hoxe nik baiten Irui eskerrik asko esan, etortzeagatik eta hola parte hartzeagatik, azken ondo ongea, Ez gero pentsatzen hola hain jugu egun gozanik. Eta hori, Mikel esan duen bezala, edozin iradokizun lasai bialdi esan, helarazi. Eta ni uste igual gaio ni buruz, gaur baitzen duguneko lasai, esan bakoitza bere esperientzia kontatu, da bere estrategiak, bere ohiturak, eta ni uste ondo ondala. Baina, bai da gai bat azkenean denoi eragiten diguna, eta beste momentu baten, beste modu bat igual afrontatu daitekena, kirolariakin egin barrean, igual norbait
denboraren gestioan espezialista den norbaitekin, eta git. Eguain honi berai entzunda gero sortu zezkian nire iradokizuna, bai, Mikel, nik bai dauzkatila. Bai, efectivamente. Eta nik uste dela gai bat, zuku bihate ezako duguna, ez? Baina, hori beste baten izangoa, zik gaurkoa uste amaitutzat emango dugula. Eta, horaxe, urrengo arte, 10. izango da. Urrengo arte, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ale, beste bat arte. Eskerrik asko zuri, Mikel, laguntzatu. Agur, Santo, zein dugur. Eta urrengo arte. Venga, ba, joan,